Damasi errepide gaitu Donostierantz, gaur gauean gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Gainera, N194 errepidean, Galdakaon errepidea erabat moztuko da Irubideko bidegurutzean Bilborako noranzkoan, baita A8ko autobideko 109. irterako adarrare Bilborako noranzkoan. N194 errepiderantz bihar osteguna, gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Auzitegi Gorenak atzera bota du fiskaltzak sexu erasotzaileei ezarritako zigorren murrizketen aurka jarritako helegiteak. Zigor kodearen erreforma indarrean sartzearen ondoriozkoak dira, eta beraz berretsi egin ditu probintzia auzitegiek 10/2022 lege organikoaren erreformaren ondoren egindako zigor berrikuspenetan erabilitako irizpideak. Bai berdintasun ministerioak, bai fiskaltzak defendatzen zuten epai irmopeko zigorrak ez direla murriztu behar, baldin eta zigor horiek arau berriaren barruan bazeuden, baina zigor arloko salak atzera bota ditu fiskaltzaren errekurtso guztiak, kondenen gehikuntza aldarrikatzen zutenak guraso ahalaren tutoretzaren eta kuradoretzaren eskubidei erantzitako zigorrak izan ezik. Gabon, indarkeria matxista molderen bat salatzen duten emakumeek polizia etxeetan jasaten duten tratu desegokia kezka iturri da aspalditik biktima taldeen eta eragile feministen artean. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak ere jaso ditu ertzainen jarrera desegokien inguruko kexak eta arau-hausteak izan direla onartu du barne prozesuetan. Are ebazpenetako batek gogora ekarri du ertzaintzaren araudietan nabarmentzen dela bortizkeria matxistarekin lotutako salaketetan tentuz hartatu behar direla biktimak, baita empatiaz jokatu ere. EAEko arartekoak ere kezka agertu du gai horrekiko. Atzo bertan argitaratutako ebazpen batean, biktimekin ari diren ertzainek empatiaz jarduteko neurriak eskatu ditu. Bilboko bi ertzain etxeetan sexu eraso bat salatzera joandako emakume baten kexaren harira egin du eskaera arartekoak. Praxi okertzat jo du hori guztia. Eta arrabotsa sortu du Irungo komisaldegian agertu den agiri batek. Irungo atzerritarren eta mugen brigadako buruak sinatutako ohar bat da eta bertan jaiegunak eskaintzen dira atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera. Atzo, astelenarekin egon zen agiria publiko eta agindua bertan bera utzi zuen ondoren poliziaren EAEko buruzagitza nagusia. Koarrean jasotzen zenez, uztailaren 1 aurrera Espainiako poliziak konpentsazio egunak emango zizkien agentei asteburuan atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera. Eta ertzaintzako sindikatuek premiaz biltzeko eskatu diote Erkorekari. Ura karrotuta daude oraindik ertzaintzan. Atzo, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak esan zuen, ertzaintzako Erne esan Euspel eta SIPE sindikatuak beldurtu dituela ertzainak borrokan plataformak eta negoziazio mahaitik altxatzera behartu zituela. Gaur ordea, sindikatu horiek Erkorekari egotzi diote 4 sindikatuak ataka estuan jarri izana eta eskatu diote premiaz bilera bat egiteko. Gerra esapidea, espresio hori erabiltzea erabat desegokia dela horrelako dokumentu batean. Eta are gehiago oraindik lehendakariari zuzendutako dokumentu batuen. Ona litzateke hitz hori erabilketatik bazterrean ustea, eta hitza ez ezik baita ere hitz horrekin batera datozen beste jarrera gogor, anker eta desegokiak honen guztiaren inguruan, ezta? Negoziaketa borondateari dagokionez datu bat emango dizu eta argi eta garbi. Negoziaketak iraun izan du sindikatuen ordezkaritzekin duela hilabete eta erdira arte.
Erabat gezurra da, 2012tik eta gaur arte, lan baldintzak ertzaintzaren barruan aldaketarik ez dutela izan baieztatzea. Gaur ere greba eguna izan dute Gasteizko Michelin multinazionalaren lantegian. Eta grebara deitu duten sindikatuen arabera, ekoizpen lerroetan 95%koa izan da greba. Astelenekoak baino oihartzun handiagoa izan du deialdiak, langileen 93%k babestu baitzuen astelenean. Michelinek 12%ko soldata igoera eskaini du datozen 4 urteetarako. Eta sindikatuek nahi dute ordea soldata kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea, izan ere hortik kanpo geratu dira malgutasun pizgarria eta gaueko lanaren pizgarria. Eta Ipar Euskal Herrira salto, Frantziako Asambleak ez du eztabaidatuko erretreta 62 urtera itzultzeko proposamena. Asambleako presidenteak baieztatu du blokeatu egingo duela bihar Liot taldearen eskaera. Gobernuaren aurkako zentsura mozio bat iragarri du Frantziako intsumisoak. Atzo protesta eguna izan zuten Ipar Euskal Herrian eta Frantzian eta mobilizazio jendetsua egin zen Baionan. Egia da eta azpimarratu behar da gainera erreforma hori ez dela inoiz bozkatua izan. Beraz, ez Frantses Asanbladan, ez eta Senatuan, eta hor, beraz, Liot taldeak egia da proposatu duela, hori alternatiba gisa hori egitea. Baina goizean, Frantses Asanblada Nazionaleko lehendakariak ekrandu argiki telebistan elkarrizketa batean, lehen artikulua ez zutela eztabaidatuko bihar, kenduko duela beretzat antikonstituzionala delako, eta beraz, lehen artikulu hori da adinaren kontuarena. Konturatzen gira beraz berriz ere, ebatxiko dutela azken finean eztabaida politikoa eta bozkatzeko aukera. Beraz, ebasten dutela berriz ere, ezakit zenbat garren aldikotz demokraziaren ariketa egitearena. Maialen Iriartek gaur agerraldia egin du eta Gipuzkoaren gobernagarritasunarekiko akordioa proposatu die EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemos. Gipuzkoarrei etorkizuneko proiektu partekatu bat eskaintzeko tresna izan nahi dutela adierazi. Aurrez aurre ditugun egoera konplexuei erantzuteko ezinbestekoa izango da, esan dizuedan bezala, erakunde eragile eta herritarren elkarlana eta konpromisoa, badaudelako hainbat eta hainbat erronka, paperako songi jaso ditzakeenak, baina gero alabeharrez guztien konpromisoa eta guztien lankidetza beharko dutenak, lurraldearen indar komunitarioa beti izan da bermea Gipuzkoan eta etorkizunean ere horrela izango delakoan gaude. Herritarrei begietara erantzuteko eta segurtasuna emateko garaia da, eta horregatik berresten dugu Euskal Herria Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdien arteko gobernagarritasun akordio proposamena, garaiko erronkei erantzun ahal izateko. Eta Eusko Jaurlaritzak ingurumen hezkuntza bultzatuko du herritarren artean, Udane Arbeo. Jaurlaritzak ingurumen hezkuntza bultzatzaren eta herritar guztiengana hedatzaren alde egin du eta ez soilik enpresen, instituzioen edota hezkuntzaren arloan. 6 lerro estrategiko zehaztu dituzte eta honako gai hauek jorratuko dituzte. Jasangarritasunerako ingurumen hezkuntzaren arloko berrikuntza, prestakuntza, gaikuntza eta ezagutzaren kudeaketarako zentroaren sorrera, hezkuntza agenda 2030aren aldeko bultzada eta ikastetxe jasangarrien zigilua, bestalde eraldaketa digitala jasangarritasunerako ingurumen hezkuntzaren kanal digitalaren bitartez, hezkuntza komunitatearen parte hartzeko tresnen garapena edota bestalde ikastetxe jasangarrien edapena eta hezkuntza planekin konektatzea eta lerrokatzea. Helburuen artean dute euskal herritar guztiak jasangarritasunaren kultur berri honen trantsizioan bultzatzea eta horretarako Arantxa Tapia Jaurlaritzako ingurumen sailburuak adierazi ditu honakoak. Kalitatezko antolamentu eta hezkuntza eredu berrien garapenean jarri genuen gure begirada, gure arreta eta hezkuntza ez formalaren eremuari lehentasuna eman diogu. Larrialdi klimatikoaren eta gainerako ingurumen erronken kudeaketa integrala eginez eta aukerak aztertuz eta baliatuz. Eta kulturan 12 orduko jazz ekitaldia antolatu dute Gasteizen 46. jazaldiaren harira.
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Indarkeria matxista molderen bat salatzen duten emakumeek, polizia etxeetan jasaten duten tratu desegokia kezka iturri da aspalditik biktima taldeen eta eragile feministen artean. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak ere jaso ditu ertzainen jarrera desegokien inguruko kexak eta arau hausteak izan direla onartu du barne prozesuetan. Maiatzaren 28an Maialen Mazonen gorpua aurkitu zuten Gasteizko aparta-hotel batean. Bere bikotekide ohia atzilotu zuten Zaragozan ihes egiteko nahian. Gertatutakoaren ostean Josu Erkorekak Segurtasun Sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Bertan adierazi zuen ez zela erraza bere burua arriskuan ikusten ez zuen biktima bat babestea. Astearte honetan Sailburua berriz azaldu da gertakariaren xehetasun berriak azaltzeko. Erkorekak aitortu du erakundeak ez direla gauza izan biktimaren bizitza bermatzeko eta babesteko. Argi dago erakundeak hor huts egin dugula. Esan dudan moduan, huts hori, gure ustez, komunikazio huts ezberdinen konkatenazio baten ondorio dira eta ertzaintzak bere lana egingo du, aztertzeko zer gertatu den, zertan gure protokoloak, prozedurak hobetu daitezken. Horrez gain azaldu duenez, ertzaintzak indarkeria matxista pairatu duten emakumeen arrisku maila neurtzeko erabiltzen duten EBA sistema berrikusteko lanetan dabiltza. Hori bai, azpimarratu du, Gasteizko hilketa matxistaren aurretik hasi zutela. Bestalde, Arartekoak neurriak eskatu ditu biktimekin diharduten ertzainak enpatia zaritzeko. Zenbait kasu aurkeztu ditu Arartekoak, azpimarratzen dute kasu horietan ertzainek jokabide okerra izan dutela biktimekin, enpatia ez azalatzen du hain zuzen ere. Besteak beste emakume batek salatu zuenez, Durangoko ertzain-etxera salaketa jartzera joan zen genero indarkeriagatik, baita babes neurriak eskatzera ere. Hartatu zuen ertzainak uko egin zion babes neurrien eskaera tramitatzeari, lesio fizikorik ez zegoela argudiatuta. Behin eta berriz saiatu zen, eta zenideak galdegin zion idatziz adieraztea ez zuela eskaera bideratuko. Soilik orduan onartu zuen ertzainak tramitea egitea. Salatzailearen kexaren ondorioz polizia zigortu zuten. Nafarroako gobernuak sexu erasoen aurkako kanpaina aurkeztu du gaur, auzoetako eta herrietako jaien denboraldia hasi berritan. Erasotzaileek Stop izenburuko kanpaina da eta Aimar Oroz futbol jokalaria, Kutsi Romero abeslaria eta Unai Laso pilotaria dira protagonistak. Emakumeen eta gizonen arteko errespetuzko eta berdintasunezko jai eredua aldarrikatu dute hirurek kanpainako iragarkietan. Berdintasunaren Nafarroako institutuak ondu du kanpaina. Hango zuzendari kudeatzaile Eba Isturizek oso positibotzat jo du kirolaren eta kulturaren hiru erreferente berdintasunaren alde publikoki agertu izana. Ez da bortxatzea. Gure jaietan, erasotzaile sexistek ez daukate lekurik. Bestalde, soilik baietz da baietz legeari helduta, indarkeria matxistagatik ezarritako hainbat zigor murrizteko helegiteak jarri dituzte hainbat probintzia auzitegietan. Eta irizpideak askotarikoak izan dira, hoiek ebazteko orduan. Murrizketen aurkako doktrina esartze aldera, Espainiako fiskaltzak helegiteak jarriak zituen zigorrak apaldu dituzten ebazpenen aurka eta horiei buruz deliberatu du saio monografiko batean Espainiako auzitegi gorenak.
Espainiako poliziak jaiegunak eskaini ditu Irunen atxilotutako migratzaile kopuruaren arabera agiriak jasotzen du etorkin bat atxilo hartzearen truke 3 jaiegun lortuko dituztela, 2 atxilo hartuta 4 egun eta 10 hartuta 5. Hala, uztailaren 1 aurrera Espainiako poliziak konpentsazio egunak emango zizkien agentei. Migrazioaren arira ere Txefi Irroko Labeko idazkaritza antirrazistako kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Rokoren esanetan langile migratu eta razializatuen egoerari erantzuteko tresna sindikala izatea da beren helburua eta ezinbestekotzat jo du antiarrazismoa mundu osoan gertatzen ari den eskuinaren gorakadari aurre egiteko. Bueno, zoritxarrez, gaurko albiste ez da gauza berria guretzat. Egunero, administrazioetik, poliziatik, arrazismoak erreproduzitzen dute. Eta, bueno, egia zan, beldurra ematen dit, zelako impunitatea maila, premio eta kastigo logika horiekin funtzionatzen dute. Ez da gauza berria, hainbat Euskal Herriko lekuetan, eragile sozialetik, salaketak egiten ari dute, abuso polizialaren aurre egiteko, kontrolean perfil etniko arrazialagatik, eta, bueno, bai, Irunen Daiako muga, baina herriko auzoetan eguneroko gauzak da. Solo falta da San Franciscora joateko, eta, bueno, da, zoritxarreaz, da egoera oso preokupantea, eta azkenean da gaurko jendarteko sintoma bat da. Gu sindikatu bezala, bueno, adi egon behar gara, eta salaketa hori oso importantea dira, azkenean pertsona guztiak, eskubide guztiak izan behar dute, baina arrazismoarekin, abusoekin, arazoekin oso erronka handia daukagu. Bestalde, Erkorekak gaitzetsi egin ditu ertzainak borrokan plataformaren jarrera anker eta desegokiak. Jaurlaritzako segurtasun sailburuak plataforma asindikalari leporatu dio ertzaintzako sindikatuak negoziazio mahaitik altxatzera behartu izana. Bere aldetik, ertzaintzako sindikatuek premiaz biltzeko eskatu diote Erkorekari. Gerra esapidea, espresio hori erabiltzea, erabat desegokia dela horrelako dokumentu batean. Eta are gehiago oraindik lehendakariari zuzendutako dokumentu batuen. Ona litzateke hitz hori erabilketatik bazterrean ustea, eta hitza ez ezik baita ere hitz horrekin batera datozen beste jarrera gogor, anker, eta desegokiak honen guztiaren inguruan, ezta? Negoziak eta borondateari dagokionez datu bat emango dizu eta argita garbi. Negoziaketak iraun izan du, sindikatuen ordezkaritzekin, duela hilabete eta erdira arte. Erabat gezurra da, 2012tik eta gaur arte, lan baldintzak ertzaintzaren barruan aldaketarik ez dutela izan baieztatzea.
Eta manifestazioekin jarraiki gaur ere greba eguna izan dute Gasteizko Michelin multinazionalaren lantegian eta grebara deitu duten sindikatuen arabera, ekoizpen lerroetan 95%koa izan da greba. Gasteizko Michelineko langileek bigarren greba eguna egin dute asteazken honetan. 3 ekoizpen txandetan piketeak izan dira. Hau da, goizeko 5etan, eguerdiko ordu batean eta gaueko 9etan. Astelehenean egin zuten bezala goizeko 8:30 mobilizazioa egin dute Zaramagan kokatuta dagoen lantegiaren inguruan. Horrez gain arratsaldeko 6etan manifestazioa abiatu da lantegitik martxoak 3ko plazara. Lehenengo greba eguna ekainaren 5ean izan zen eta 193ko jarraipena izan zuen. Larun batean eta hurrengo astelehenean, ekainaren 10ean eta 12ean urren ezurren, aurre ikusita daude beste 2 greba egun. Hala ere, ostiral honetan, bilera egingo dute Michelineko zuzendaritzarekin. Gasteizko lantegian gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia, hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek, langile batzordearen babesik gabe. Komisiones Obreras, UGT, CESIF eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian ere greba deialdia egin dute, Lasarte Horian 500 langile daude. Kasu honetan lan hausteko deia langile batzordeak egin du, LAB, Komisiones Obreras, UGT, ELA eta CESI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean. Michelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldataren kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Eta Ipar Euskal Herrian, Frantziako Asambleak ez du eztabaidatuko erretreta 62 urtera itzultzeko proposamena. Asambleako presidenteak baieztatu du, blokeatu egingo duela Liot taldearen eskaera. Eta Gasteizko tranbiako langileek ere elkarretaratzea egin dute gaur goizean parlamentuko atarian lanbaldintza hobeak eskatzeko. Ekainaren 16 arte lanuzteak egingo dituzte. Azkenean negoziatzen ari gara lantxanda berriak salburuako luzapenarekin eta enpresak orain arte egindako proposamenekin ez gaude guztiz ados eta orduan hori dela eta konbokatu ditugu paro hauek eta aurrera goaz beraiekin.
Bizilagun bat etxegabetu dute Hernanin eta ertzaintza oldartu egin zaie etxebizitza sindikatuak eta kontseilu sozialistak deituta kaleratzea eragozten saiatu diren herritarrei. Gutxienez, pertsona bat atxilotu dute eta hainbat lagun zauritu. Kontseilu sozialistak sare sozialetan salatu Hernaniko udalak ez diola kaleratutakoari alternatibarik eskaini. Hernanin ehunka etxe huts dauden arren. Udalak berriz esan du bere baliabide profesional guztiak prest daudela kaleratutakoari irtenbide bat eskaintzeko eta kaleratutakoak orain arte uko egin diola horri. Baina etxegabe geratu ostean onartu duela udalaren gizarte zerbitzuekin batera aritzea eta bihar egingo dutela horretarako lehen bilera. Eta gai aldatuta hezkuntza lege proiektuaren inguruan eztabaidatzen eta ekarpenak jasotzen ari dira oraindik Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean. Atzo, besteak beste, Euskalgintzaren Kontseiluan UGT-ren eta Komisiones Obrerasen txanda izan zen eta agerraldiak egin zituzten eragile horietako ordezkariek. Bokazioa eta egiteko modua eta bidea izan dela hezkuntzako eragile nagusiekin hizkuntzaren korapiloa askatzen saiatzea. Zer esan nahi du euskara ardatz izateak? Zer esan nahi du euskararen inguruan artikulatuta egoteak? Uste dugula definiziorako garaia dela eta guk dakarkiguna orain arte hezkuntzako eragile nagusiekin eta gehiengo sindikalarekin adostutakoa dela. Ekitate ariketa bada eta justizia ariketa bada. Eta justizia ariketa da herritar guztiek eskubidea dutela bi hizkuntzak ezagutzeko eta hezkuntza sistemak hezkuntza eskubide hori bermatuko badu. Hezkuntza sistemak tresnak eman behar dizkie herritarrei bi hizkuntzen jabekuntza egokia izan dezaten eta gero beraiek erabakiko dute zein hizkuntzatan biziko diren. Hogeita 10 gradu inguruko temperaturara iritsi eta 60%ko hezetasuna badago lan jardunean etenak egitea proposatuko du LABek. Sindikatu abertzaleak protokolo bat idatzi du lantokietan beroaren arazoari aurre egiteko eta ura indarrean jartzeko kanpaina abiatuko du. Gero eta ugariagoak dira beroaldiak eta ondorioz, temperatura altuek dituzten arrisku faktorea handitzen ari da. Hala, bero-boladen aurrean, ekintza sindikala aurrera eramateko gida aurkeztu du LABek. Urteak gero eta egun bero gehiago ditu eta horiek gainera beroagoak dira. Eta lehorteen, bero-boladen eta bapateko temperatura aldaketen arriskua biderkatzen ari dela. Egoera horren aurrean, LABek erabaki du beroagatik lanean sortzen diren arriskuetan arreta gehiago jartzea. Horrela, arrizkoak identifikatu eta soluzioak jartzeko eskarak egiteaz gain, enpresek konponbiderik jarri ezean ekintza sindikala aktibatzeko autua egin du. Izan ere, beroarekin lotutako arrisku egoeren aurrean 4 neurri zehaztu ditu sindikatuak. Lehenengoa, enpresari formalki eskatzea legezkoa den arrizkoaren prebentzio jarduera espezifikoa. Bigarrena, osalan eta neploiri jakinaraztea neurketarik egiten ez dela edo neurketak antzuak direla. Hirugarrena, lan ikuskaritzari jakinaraztea, araua uztea eta arrizkoaren esposizioa. Azkena, antolakuntza neurriak abian jartzea alde bakarrez, sentsazio termikoaren arabera atsedenaldiak egingo direla. Nafarroan ere berora prestatzen ari dira eta 36 gradutik 34 gradura jaitsiko da beroagatik osasun alerta. Nafarroa berorako prestatzen ari da eta osasun publikoak temperatura altuengatik 36 gradutik 34 gradura jaitsi du osasun arriskuen alerta. Temperatura minimoen adierazleak kendu eta Nafarroa zona isoklimatiko bakar batean bateratuko da. Arrisku maila alertaren barruan gutxienez 3 egunez jarraian gainditzen denean aktibatuko da. Osasun publikoko adituek temperatura altuengatiko krisi gabinetea osatzen duten sail eta erakundeekin egin zuen bileran
planak Nafarroan aurten izango dituen berrikuntzak zehaztu zituen. Orain arte, Nafarroan bi eremu isoklimatiko zeuden, iparraldea eta erdialdea eta Ebroko herribera. Lehendabizikoak temperatura altuengatiko arrisku atalean, maksimoa 36 gradutan zegoen eta minimoan 18 gradutan markatua. Eta bigarrenak aldiz, 36 gradu eta 21. Plan berriak, temperatura minimoak ezabatu eta Nafarra osoa, zona isoklimatiko bakar batean bateratuko du. Hau da, arrisku atal bakarra, 34 graduko temperatura maksimoa izango da Nafarra osoan. Halaber, Espainiako Ministerioaren jarraibidei jarraituz, temperatura altuengatiko alertak aktibatuko dira, temperatura maksimoaren aurreikuspena gutienez 3 egunez jarraian denean. Gogora dezagun, 2022ko udan 11 alerta aktibatu zirela Nafarroan. 114 arreta izan zirela beroagatik eta 9 hildako temperatura altuengatik. Uda honetan ere, hainbat bero bolada izango direla aurre ikusi da. Eta Nafarroatik mugitu gabe atzo arratsaldean, Geroa Baiko eta PSN-ko ordezkariak ordu betez bildu ziren parlamentuan. Bilkura amaituta, pozik azaldu zen Uxue Barkos Geroa Baiko eleduna. Komunikabidei azaldu zien, sozialistak prest daudela Nafarroako parlamentuko hurrengo lehendakaria berriro ere Geroa Baiko hautagaia izateko. Gainera, Barkosen arabera, PSN kontzat jo du legebiltzarreko mahaiak Nafarroako aniztasuna aintzat hartzea eta ondorioz horrek esan nahi du mahaiko kideetako bat EH Bildukoa izango dela. Txibitek eta Barkosek parlamentuko mahaia sortzeko alegina egin dute, eta Geroa Bai Nafarroako parlamentu berriaren burua izatea hitzartu dute. PSNek azken 4 urtetan bezala Nafarroako parlamentuko presidentziari uko eginen dio, eta Geroa Bairen esku utziko du. Seguimos trabajando y avanzando en todos los contenidos en torno a una reedición de las instituciones y del gobierno que dé continuidad al inicio de la pasada legislatura. He de decir que hemos recibido con satisfacción el hecho de que el PSN haya reconsiderado su posición en una cuestión doble e importante como es la pluralidad de la mesa del Parlamento. Legealdi berrian foru gobernua berrargitaratu nahi du PSNek, zurekin Nafarroa koalizioarekin batera. Bildurekin negoziatu nahi ez badu ere, edozein kasutan, prozesua burututa bere investidurako EH Bilduren abstentzioa beharko luke Txibitek. El Partido Socialista va a ser generoso de cara a llegar a un acuerdo y, por lo tanto, pues les hemos trasladado que el Partido Socialista cede la presidencia del Parlamento a Geroa Bai, como digo, en aras a llegar a un acuerdo y en avanzar en la consecución de ese acuerdo. Ekainaren 16an erabakiko dituzte taldeek parlamentuko mahaiko bortzkideak. Lehendabizi lehendakaria. Ondoren, 2 presidente ordeak eta azkenik 2 idazkariak. Bozketaren dinamika kontuan harturik, Geroa Baiko hautagaia izanen da presidentea. Presidente orde lehena PSN-koa izanen da eta bertzea UPN-koa. Azkenik, idazkari bat eskuineko alderdikoa izanen da, eta bertzea EH Bildukoa. Bileran Iruñeko udalaren inguruan ere solastatu ziren. Txibitek Barkosi erran zion, ontzat jotzen duela Geroa Baik proposatutako 3. bidea, baina ez duela hasiron alkate eginen. Eta gure eskuk, Frantziako turrean Euskal Herria bere etorkizuna erabaki nahi duen herria dela erakusteko deia egin du. Uztailaren 1, 2, 3 eta 5ean Frantziako turra Euskal Herritik igaroko da, eta turraren nazioarteko oihartzuna aprobetxatuz, Euskal Herria 7 lurraldez osatutako herria dela aldarrikatzea du helburu ekimenak. Ildo horretan, gure eskuk Euskal Herritik mundura izeneko ekimena antolatu du.
Orduan, gure eskuren proposamenaren helburua Euskal Herria 7 lurraldeko herri bat dela eta erabakitzeko eskubidea duela nazioartean aldarrikatzea izango da. Erronka globalei erantzuteko burujabetza osoa behar duen herria gara, arloz arlo gizarte ekimenez ere eredu propioak garatzeko gaitasuna behin eta berriz erakutsi duena. Eta hori erakusteko probestu nahi dugu turreak nazioartean duen oihartzuna. Urte betetzen dituela. 10 urte igaro dira, baina 10 urte baino ez. Burujatza prozesuak luzeak izaten dira. Hamarkada honetan aurreko belaunaldiaren eta aurreko belaunaldiek egindako lanari jarraipena ematen aritu izan gara. Eta herritarrok jabetu gara, herri gisa erabakitzea prozesu bat dela. Eta elkarrekin egin behar dugun bidea dela izuzen ere. Donostiara egingo dugu salto orain, bertan pasealeku berriaren obrak amaitu direlako eta berriro ireki delako oinezkoentzat eta ibilgailuentzat. Azken ukituak eman da ibilgailuentzat eta oinezkoentzat ireki dute Donostiako pasealeku berria, hemen ikus dezakezuen bezala, goizean goizetik herritar pila ibili da eta baita ibilgailuak ere, aparkalekuak ere herritarren eskura jarri dituzte. Dagoeneko hori baita ordaintzeko makinarik ez da, naiz eta errepidea duela egun batzutatik irekita dagoen. Lanei dagokienez, 726.000 euroko aurrekontua izan dute eta orotaren eta 10 inguraketa jarri dituzte, hemen atzean ikus dezakezuen bezala. Batzuk 40 tonako kablez eginezkoak dira, mazelari edota mendiari eusteko, eta beste batzuk hegalean dagoen metalezko sareari eusteko, harririk erorrez dadin eta segurtasuna bermatzeko. Donostialdeko pasealeku berriari buelta emateko ohitura zuten herritarrek berriro egin dezakete, ibilbidea 4 hilabetez itxita egon ondoren. Otsaiaren 6tik ekaina hasiera arte itxita izan da, ibilbidearen erdialdean mendiegala sendotzeko lanak direla eta. Azken ukituak amaitu ondoren, ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da berriz ere erdiguneko ibilbide horretan. Mendi mazela ez egonkorrena indartu dute, azken urteotan arket jausiak izan baitira eta hormigoizko behin-behineko hormak jarri behar izan dituzte. Horrek daukan helburua da, momentu honetan paseo berrian hormigoizko pareta batekin babestua dagoen gune guzti hori birgaitzea, segurtasun neurriak hartzea eta hormigoizko pareta hori kendua dizatea paseo berria bere horretan usteko. 110 inguraketa jarri dira orotara, batzuk 40 tonako kablez eginak mazelari eusteko, eta beste batzuk hegalean metalezko sareari eutsiz, harririk ez erortzeko. Hori ala hormaren onduan pare bat bolardo jartza baino ez da falta. Datozen egunetan iritsiko direnak, baina gainerako lanak amaitu direnez, pasealeku berria irekitza erabaki da. Bolardo horiek joango diren espazio txikia esituz. Obrak 726.000 euroko aurrekontua izan du, eta hormigoizko horma batez babestuta zegoen 100 metroko luzera zuen zonari eragin dio, erortzen ziren harriek oinezkoengan eraginek izan ez ezaten. Eta guztira 726.000 euroko aurrekontua izango dute dan hauek, eta 20 astetako epea aurre ikusten da. Otsailean hasi ziren lanek Biribilgunetik Oteizaren eskulturarako ibilbide ixtea behartu dute, segurtasun arrazoiak medio, baina esan bezala berriz ere ibilgailuen eta oinezkoen joan etorria ireki da behin lanak amaituta. Eta Zubietako erraustegiaren irregulartasunak ikertzeko kanpo auditoria bat egitea proposatu dute. Legebiltzarrean izan da Gorka Bueno Ekopol taldeko kidea eta erraustegiaren inguruan dagoen gardentasun falta salatu du. Udane Arbeo.
Ekopol taldeak egindako ikerketek erakusten dute Zubietako erraustegiak dituen datuen inguruko gardentasun falta. Besteak beste, labeen, temperaturen goraberen eta geldialdien inguruko intzidentzien eta anomalien berri eman ez izana, kontrol falta eta legeztatze prozesuan atzemandako irregulartasunak. Otsailean Ekopolek argitaratutako txostenaren arabera Zubietako erraustegiak 2000 aldiz baino gehiago gainditu zuen kutsadura muga 2020 urtean eta gaineratu dute erraustegiari ez diotela eman energia balorizazio planta bat izatearen ziurtagiririk. Datu horiek azaldu zituen Gorka Bueno Ekopol taldeko ikerlari eta EHUko irakasleak atzoko egunean legebiltzarrean eta bertan gardentasun falta salatu zuen. Hala, proposamen bat egin du, kanpo auditoria bat egitea, ikertzen jarraitu eta analisi bat egin ahal izateko. Babesa eman diote Elkarrekin Podemos eta EH Bildu alderdiek aldiz EAJak ezbaian jarri du ikerketa horien sinesgarritasuna. Etxekide irabazi asmorik gabeko kooperatibako Maite Belasko eta Begoña Sabada ezagutu ditugu. Bere zahartzaroa nola bizi nahi duten, askatasunez antolatu nahi duten taldea dira, eta Iruñeko Txantrea auzoan martxan jarri duten etxebizitza komunitarioaren proiektuaren berri eman digute. Etxekide irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da. Gure zahartzaroa nola bizi nahi dugun, askatasunez antolatu nahi dugun talde bat gara. Dena desberdina da norbere arabera, aldakin guzti forma duen mundua, buruz bera. 35 bat etxe bizitza egin nahi ditugu, orube publiko batean. Gure bukaera arte bizitzeko asmoarekin. Lurzoroa administrazioarena izango da eta utziko liguke 75 urteetarako gutxi gora bera. Eta kooperatibak egingo du eraikuntza eta izango da eraikuntzaren jabe. Gu ez gara jabeak izango. Etxekideko kidea izateko, lehenengo bazkide bezala sartu behar da. Eta 6 hilabete gutxi gora bera bazkide bezala izanta, eta kooperatibiste guztiek onartu eskero, sartu daiteke kooperatibista bezala. 50-60 urte bitartekoa izan behar da, fisiko eta psikikoki autonomo izan behar da, bizi testamentoa egina izan behar dugu, eta bazkide bezala sartzen zarenean, ja hasi behar duzu lanean taldean ikusteko ja bien aldetik ja sartzeko aukera dagoen edo ez. Eraikinean gune pribatuak eta komunitarioak izango ditugu. Pribatuak bizitokiak izango dira eta komunitarioak sukaldea, jangela, egongela, elkarguneak, baratza, loretokigunea eta bar. Lantalde desberdinetan antolatua gaude. Orain ditugu taldeak, ekonomia, komunitatea, zainketak, orubea, festak. Lan bakoitzean lantzen eta erabakitzen duena gero Konsejo Rektorera eramaten da.
Kontseilu Errektorean osatuta dago talde bakoitzetik 2 lagun gaude, Kontseilu Errektorean. Eta hilabetean behin batzarra egiten dugu. Han eztabaidatzeko eta erabakitzeko lan taldetan landu dena. Itxasoa zerura eta zerua itxaso, seia bederatzia izan daiteke akaso, egiberrien mila biziko gera. Gure antolatzeko moduan soziokrazia aukeratu dugu. Soziokrazia modu bat da talde batean lanak banatzeko eta erabakiak hartzeko. Erabakiak kontsentsuz hartzen dira. Hilabetean 15 ordu emango dugu bolondrez moduan, beharrezkoak diren gauzentzako. Amankomunean ditugun guneak auzoarentzat ere irikitak egongo dira. Asmoa dugu auzo batean bizi eta auzoan ere parte hartu. Orduan gure guneak irikitak egongo dira eta haien gunera joango gara ere. Eta kulturarloan Araba Euskaraz ekainaren 11an izango da Olarizuko zelaietan. Aurtengo edizioa Aguraingo Lautada ikastolaren aldekoa izango da eta egun osoko egitaraua prestatu dute. Euskal Herriko erdia, orduko garaiei, heldutako inertziaz denbora luzean auspotu du hizkuntza herria, iparaize gogorra, zerutik dator txingorra, utzi nahian enborra, eta nortasun borborra garai. Eta horren inguruan, xehetasunak emango dizkigu Xabi Baldor, Lautada ikastolako zuzendaritzako kideak. Gabon? Gabon, kaixo, zer moduz. Guztia prest iganderako ja da? Bueno, martxan, azken ikutuak falta dira, baina lanean gaude eta prest eta posik. 8 ikastola zarete ezta Araban, ikastolen elkartearen baitan eta auzolanean eta elkarlanean ere aritu zarete. Lautada ikastolari bultzada eman nahi diozue oraingoan, nolakoa da zuen ikastola? Bueno, gure ikastola nahiko txikia da, 2008an jaio ginen eta, bueno, guraso kooperatiba denean, gure lana hori, familiekin, ikasleekin eta irakasleen artean aurrera eramaten dugu. Gaur egun hori, 2 eta 16 urte bitarteko gutxi gora bera 250 ikasle ditugu lerro bakar batean eta hori, nahiko txikia, nahiko familiarra, baina, bueno, lan handia egiten dugu aurrera eramateko gure proiektua eta horretan gaude gaur egun. Agurainen eta Lautadan ere martxan dagoen euskalduntze prozesuari ekarpena egin nahi diozue, zein da argazkia, zein da euskararen erabilera Agurainen eta Lautadan? Bai, bueno, hori komentatu moduan, hori Lautada ikastola Agurainen kokatzen da, Agurain herrian eta hori Alabako Lautadan, eta guk jasotzen ditugu eskualde guztiko ikasleak. Ez da esango nuke nik ez dela bereziki eremu
euskalduna, baina bai uste dugu azken hamarkada honetan asko aurreratu dela zentzu honetan, bai euskararen ezagutzari dagokionez, baina baita ere erabilerari dagokionez. Eta horre aipamen berezia egin nahi dut edo ez, azken finean bai Agurainen bertan, baina baita ere eskualdean euskaltzale mugimendu oso aktibo bat badago eta egon da azken urteetan, eta nik uste horri esker gaur egun aurreratu duguna, naiz eta oraindik ere lan handia dugun aurretik noski. Esan dugu, ekainaren 11 datorren igandean jaiegun handia ospatuko duzuela Olarizun, baina urtean zehar ere ekintza asko egiten dituzue, zeintzuk dira eta zein da horien helburu nagusia? Bai, hori da, azken finean guretzat Araba euskaraz ez da egun bateko kontu bat, ez? Kurtso guztian zehar ibili gara ekintzak antolatzen, beti euskera eta euskal kulturaren lotuta eta baita ere ikastoletan lantzen ditugun balioak ardatz izan da edo. Kontzertu ugari antolatu ditugu, euskal pilota topaketak, mendi bilbideak, ez dakit ekimen ugari, baina nik bai gogoan dut edo bereziki uste dute herrian nolabaiteko ondorio positibo oso importantea utzi duela maiatzean antolatu genuen dantza eguna, azkenean Araba euskaraz herriari ere eskaini nahi zaio eta bertan antolatu genuen Euskal Herriko lurralde ezberdinetatik ekarri genituen etorri ziren dantza talde eta baita ere Agurainen bertan jatorri ezberdinetako pertsonek euren herrialdeko dantzak erakutsi zizkiguten eta oso egun polita izan zen eta gero ere, ez dakit nik besteren bat azpimarratu beharko bazen, orain dela gutxi antolatu genuen Jon Maiak bere emanaldia kantu bat gara emanaldia duela eta izan dela bakarra eman duena Araban eta sortea dauki genuen berarekin elkarlanean Agurainen antolatzea. Eta ekintza horiei igandeko Araba euskaraz ere gehituko zaio. 23. edizioa da eta abesti oso polita sortu duzue, Malen Urbegain, Lautada ikastolako irakaslea, eta baita ere tek elektro-txarangak jarri dio musika. Hitz joko bat egiten duzue ekin hitz horrekin, zer eman nahi duzue aditzera horrekin? Bai, hori, abestia sortzaren prozesua bera ere nahiko polita izan da, elkarlanean, irakasleak, musikariak eta guztiak, eta azken finean hori, ekin lelo horri eman nahi zaio garrantzia, gure ustez ekintzari edo ekiteari egiten zaio referentzia, gure ustez hori, ikastola guztien artean lantzen ari garen ekitalde hau euskarari bultzada emateko eta ikastolen proiektuari nolabaiteko ikusmiran jartzeko eta ikustarazteko egiten ditugun ahalegin guzti horiek isladatzeko balio du kantak berak ere eta nolabait ere ekinaren ekinez edo bagoazela aurrera, bizkanaka, saia izan dela ikastola bera sortzea, saia izan da hamarkada hau aurrera egitea, baina ekin eta ekinez bagoaz aurrera eta uste dugu orain dela 10-15 urte, baina apur bat hobeto gaudela eta espero dut hemendik eta 15 urte, baino okerrago egotea euskalduntze prozesu horretan. Eta nolako harrera espero duzue igandean, espero dugu behintzat eguraldia lagun izatea, ikusiko dugu? Bai, hori gaude ere apur bat, ordenagailua eta telefonoa egun guztia begiratzen eguraldia errespetatuko gaituen edo ez jakiteko, baina lana falta da, baina egin dugu nahikotxo, nik uste jendea egitarau polita dela eta jendea hurbilduko dela, eta azken finean importantena da hori, bultzada ematea kasunetan Lautada ikastolari, baina baita ere prozesuan zehar nahiko pozik egon garen, beste ikastolekin eta familiekin eta lan egitearen zera, bakarrik falta zaigu igande honetan, hori, ginda jartzea, kurtso osan egindako lanari, eta espero dugu jendearen babesa eta laguntza jasotzea. Hortxe gonbidapena, Xabi, datorren igandean Olarizun Araba, euskarazen egongo gara gu ere. Mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei espazioa eskaintzearren. Eta Bilboko udalak antolatzen duen Rafael Mikoleta euskarazko ipuinen lehiaketak 8 eta 16 urte bitarteko ikaslek idatzitako 14 kontakizun saritu ditu. Aiara Durreta lankidea izan zen atzo bertan.
Bilboko udalak antolatzen duen Rafael Mikoleta lehiaketak, euskarazko ipuinen lehiaketak, 8 eta 16 urte bitarteko ikasleek idatzetako 14 ipuin saretu ditu. Beste edizio bat, aurten ere, eta dagoeneko 35 dira. Imaginatu eta idatzi dituzuen istorioekin gu harritzea lortu duzue berriro. Fantasia, abentura edo fikzioa, baina errealismoa ere bai, ardura handiko gaiei heltzeko orduan dela anorexia edo dela gerra. Lehiaketak 9 kontakizun ere nabarmendu ditu eta ipuin sarituekin liburu bat argitaratu dute. Aipatutako liburu hori irabazleen artean banatu da, baita udal ikastetxe eta liburutegitan ere. Euskarazko ipuin lehiaketaren 35. edizioa izan da, eta guztira 1004 ipuin aurkeztu dira. Beti esaten dugu baita ere gauza bera, baina parte hartzea da gauza garrantzitsuena. Denak ezin dugu irabazi, baina bai denak parte har dezakegu eta hori benetan da geutzako importantea. Rafael Mikoleta lehiaketaren helburua da euskarazko irakurketa eta idazketa sustatzea Bilboko lehen hezkuntzako eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleen artean. Ipuinek hainbat gai jorratzen dituzte, adingabeen sormen agerian utziz. Fikziozko eta abenturazko kontakizunen bidez, edota gerra, anorexia, diskretasuna, eta empatia edo ausardia eta beste balore batzuk gogoeta gai hartuta. Gogoetak, kasu askotan zegoen bizipenen gainean, erakutsi zer garrantzi duten balioek zuen eguneroko bizi moduan. Izan ere, adiskidetasuna, errukia, empatia, zintzotasuna eta ausardia izan dituzue gai, eta errespetua ere bai. Dela inguruan ditugun pertsonen alderako, dela ingurumenaren alderako. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, ETS-ren aukera berriak abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur. Utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte. Aizearen norabidean, puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira, euren biagoa zenean. Ausardiaren egoak astindu zegan, aizeak lastantzen nau orain. Aldetara begira, sentitu zingurua, eta bertan dauden koloreak. Nire bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Kolore berriak irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuin ederren